Ze, azken horrelako soluzio bat proposatzen duzu momentuan, ematen du soluzio definitiboa dela, baina horrek ez du aldatuko. Azkenean ingurune batean, jende desberdinarekin bizizarenan beti egongo dira arazoak. Kamarak ez dituzte arazoak kenduko. Izan daitezke disuasorioak eta izan daitezke inposatu diren gauza desberdinak, ez? Baina agian gazteak ere sinistu dute diskurtso hori, presentzia polizial gehiago dagoelako edo kamara gehiago dagoelako seguro egongo diala, baina zelatatuago ere badaude. Zer gertatzen da, zu TikToken bideoa grabatzen duzun momentuan, pentsatzen zure ordenagailuan dela, baina hori gezurra da. Orduan, ni nahetena jendea jakitea, zerbait grabatzen duten bere mobilen, zerbait duten kamera baten, ez balin bada memoria lokal batean gelditzen, ez da zurea. Beste batzuk ere badaukate, eta nahi duten egin dezakete, eta ez da horren erreza hori erabiltza. Orduan, beste pertsona batzun esku guztia eta pentsatzea segurtasun sistemak oso segurea dira, eta, bueno, ulertu dezaket alde batean, eta momentu batzuetan erabili daiteke. Baino ez nuke erabiliko, ez eskusa bezala, ez, edo aitzakia bezala, ez gaudena kamaraz betetzeko, bai.